Azti Teknologia Zentroa irabazi asmorik gabeko fundazio pribatua da, eta bere helburu nagusia ezagutza sortzea da, itsasoaren ingurumena eta baliabideak, baita elikagaiak eta hoien industria ere, hobeto kudeatzeko, garatzeko eta berritzeko. Azti 1981 urtean sortu zen, eta Bizkaian eta Gipuzkoan dituen bi egoitzetan ikerketa proiektuak eta teknologia zerbitzuak garatzen ditu administrazio publikoentzat, itsasoaren eta horren baliabideen kudeaketan aritzen diren erakunde eta eragileentzat, eta elikagaien sektoreko enpresentzat. Izan ere, azken horiek gero eta produktu eta zerbitzu berritzaileagoak eskatzen dituzte. Azti Fundazioa Teknalia, teknologia korporazioko kidea da. Bertako langile goi-mailako prestakuntza dute eta presentzia eraginkorra du nazioarteko foro nagusietan eta Europako ikerketa sareetan. Aztik gainera, inbertsio politika sendoa du ekipamendu eta teknologietan, eta horrek baliabide tekniko espezializatuen azpiegitura izatea bermatzen du. Baliabide tekniko horiek batzuetan bakarrak dira beren jarduera eremuetan. Itsas inguruneak eta bertako baliabideek gero eta kudeak eta neurri konplexuagoak eskatzen dituzte. Naturaren kontserbazioa, arrantzaren ustiapenaren kontrola, itsasaldeko eremuen kudeak eta integratua, Aztik bere ezagutzarekin erronka horiei guztiei aurre egiten laguntzen du. Aztik arrantzari, ozeanografiari eta itsasoko ingurumenari buruz egiten dituen azterketen eta proiektuen azken helburua irtenbide globalak aurkitzea da, arrantza ekoizpen iraunkorra eta itsas ekosistemen kudeak eta integrala bermatzeko, bai eta baliabide naturalen ustiapena, akuikultura eta itsasertzeko eta itsas inguruneko industria eta zerbitzu jarduerak egiteko ere. Azti elkarlanean ari da Europako beste I+G zentru batzuekin batera, itsasoko baliabideen kudeak eta ekosistemikoa garatzeko. Kudeak eta hori erronka handia da etorkizunerako, eta Europako batzordeak sustatu du. Aztik, prestixeren krisia dela eta garbi erakutsi du eskarmentu handia duela ikerketan eta garapen teknologian, eta ezagutza zabala duela itsas inguruneari buruz ere. Aztik irtenbide eraginkorrak eskaini dizkie euskal erakundeei eta krisia kudeatzen lagundu du. Izan ere, kudeak eta horrek arrakasta handia izan du nazioko zein nazioarteko foroen arabera. Gure gizartea aldatuz doan heinean, elikatzeko ohiturak ere aldatuz doaz. Nabaria da elikagai seguruagoak, osasuntsuagoak eta era askotakoak kontsumitzeko joera. Aztik irtenbideak eskaintzen ditu elikagai industriaren premia berrietarako eta bere ezagutza eta teknologiaren bidez kontsumitzaileen eskakizunei eta abarrei erantzuten die. Azterketa eta proiektu askoren bidez, Aztik lanean dihardu elikagaien segurtasuna eta industria prozesuak hobetzeko eta sektorerako elikagai eta teknologia berriak lortzeko. Hoietako batzuk gaur egun Europan egiten ari diren ikerketa proiektu handienen parte dira. Diagnostiko metodo berriak garatzea eta biologia molekularraren teknikak erabiltzea, elikagaien kontrola, identifikazioa eta trazabilitatea hobetzeko. Ontzi adimendun eta aktiboak diseinatzea, sortzen ari diren kontserbazio teknologiak. Aztin ikerketak egiten dira elikagai funtzionalak eta nutrazeutikoak, berregituratuak, surimiaren derivatuak, plater prestatuak eta abar formulatzeko eta lortzeko. Hau da, etorkizuneko elikagaiak izan daitezkeenak lortzeko.
Azti Teknologia Zentroaren erronka, gizartearen eta bezeroen eskaerak baino aurrerago egotea da. Ingurune globalizatuan gertatzen ari diren aldaketei aurre egiteko prestatuta, bere ezagutzaren eta teknologiaren laguntzaz. Beraz, ezagutza transferitzea eta aberastasuna eta enplegua sortzea dira Azti gizartearekin dituen konpromisoaren oinarriak.